Moodleko lan bat ikusteko, lehenik eta behin, lan hori gure Moodlera igo beharko dugu. Horretarako, agregatik deskargatu zip fitxategia eta ekarri ezazue mai gainera. Nik jada jatsi dut. Hau erabiliko dut adibide gisa. Ondoren, eskolako Moodlean sartu, eta karpeta batean, edo kategoria batean hobeto esan da, ikastaro berri bat sortu beharko dugu. Beste ikastaro bat gehitu. Izena ipiniko diogu, izen laburra ere bai, eta aurrera egingo dugu. Aurrera, eta dagoeneko sortuta izango dugu. Hurrengo pausua, jatsi dugun zip hori berreskuratzea izango da. Berreskuratu sakatu, eta fitxategia lehenengo igo egin beharko dugu. Nondik? Kasunetan, mai gainetik. Orduan, mai gainera joango naiz, eta hortik, kopia aukeratu eta zabaldu egingo dut. Fitxategi hau igo. Denbora pixka bat behar du. Bale, dagoeneko hemen dago, bai? Orduan, zer egin nahi dugu fitxategi honekin? Eta berreskuratu aukeratu beharko dugu. Sakatu, bai? Beraino joan, jarraitu, bai? Jarraitu, berreskuratu ikastaroa orain. Bera. Eta jarraitu. Eta dagoeneko ikastaroa kargatuta izango dugu. Bai? Automatikoki ikastaro berri bat sortu du, berreskuratu dugun informazio horren izenarekin. Hasierako pantailara joeten bagea, hantxe ikusiko dugu. Kategoria honen barruan, hemen dago. Ez du, nik sortutako horren barruan sortu. Bai? Nahi baldin badet ikastaro honetan sortu berri dudan horren barruan agertu dadila, honako pausu hauek jarritu beharko ditut. Baina ez da beharrezkoa. Hemen sakatzearekin, nahiko izango dut, berreskuratutako ikastaro hori ikusteko. Hortxe daukagu. Hala ere, derrigorrez, sortu du berri dudan adibide horren barruan txertatu nahi baldin badut igotako ikastaroa, adibidean sakatu, importatu aukeratu, eta hemen aukeratu beharko dut berreskuratu dudan ikastaro hori. Kasu honetan biologia kopiatu bat izenarekin gorde didan hori. Aukeratu, eta erabili ikastaro hau. Jarraitu, eta azkenik, adibidea izeneko ikastaroren barruan, importatu dudanez, ikastaroa izango dut.